Esan bezala, Petrako Ainara eta Usuekideak etorri zaizkigu gaur. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Petra da baimen transferigarrien luzapenaren aldeko ama feministen plataforma. Bai. Zaitzen luzea. Bai, eta gainera euskaratzean ematen du pixkatzaiagoa gaztelaniaz argi ikusten da. Ez Petra da permisos transferibles, baimen transferigarrien aldeko plataforma. Baina, bueno, amak gara, feministak gara, eta gure baimenak luzeagoak izatea eta transferigarriagoak izatea aldarrikatzen dugu. Plataforma hau Nafarroan sortu duzue dola oso gutxi, ez? Urriaren 10ean aurkeztu zenuten. Eta nolatan edo? Urriaren 10ean aurkeztu zen, baina ez da aurkeztu genuena izan zen Nafarroako delegazioa. Ze berez, Petra plataforma estatu mailan lan egiten duen plataforma bat da. Badago Petra Granada, badago Asturiasen, badago Madrilen, Valentzian, eta guk aurkeztu genuen Nafarroako amatalde batek proposamen honekin bat etorri eta hemen aurkeztu genuen. Estatu mailan aspalditik existitzen da edo? Urtebete. Bakarrik oraindik gaztetxoa da eta pausoka pixkanaka aurrera goaz bai. Eta zuek nola elkartu zineten zuen artean, nola sortu zen hau? Bueno, nik azkenean ustut, azkeneko zartzean izan naiz, baina hori azkenean uste dut dena jaio zen lege berriaren permisos intransferible zen legearekin, estatuan sortu zena orain dela gutxi. Eta naiz eta elkarteen arabera, nik adibidez amagintzan nago, gure elkartean bai borrokatzen dugu pixka bat hori permisuak ahalik eta luzeagotzen, emakumeak badaramagu lan horretan denbora pilo bat, eta uste dut hori izan zen azkenean dena sortzea eta horrelako plataforma handi bat sortzearen arrazoia, ez? Orduan, pixkanaka hori Petra entzun, eta, bueno, Iruñera etorri zen urriaren 10ean sortutako, bueno, buruko Patricia Merino, dela liburu baten idaztea, maternidad, igualdad, fraternidad izeneko liburu bat idatzi zuen, eta Petra plataformaren fundatzaileetako bat da, orduan amagintzak ekarri zuen eta hori baliatuta egin genuen aurkezpen ofiziala Nafarroan. Orain dela urte bat, liburuaren aurkezpenarekin ere Nafarroan ustut izan zela hor berak etorri zen liburu aurkeztera eta zen pixka bat hor lehenengo haziak, ez? Hor emakume talde bat biltzen hasi zen, gauzak pixkar hor lantzen eta urriaren 10ean ja egin zuten aurkezpen ofiziala eta horretik aurrera pizkanaka lan egiten eta... Eta zenbat kide zarete Nafarroan plataforma honetan? Ez dakit, ez nuke jakingo. Ez dakit, ze gainera aurkezpen ofiziala egin dugu duela gutxi eta orduan orain hasi gara, urriaren 10etik hona hasi gara pixka bat jende gehiago biltzen. Orduan, hasiera batean, liburuaren aurkezpen hartan, egongo ginen 6-7 edo, eta hasi gara hau pixka bat abiatzen 7-8 edo gutxi gora bera izango gara. Eta orain ja hasi zaizkigu gero eta emakume gehiago batzen. Eta helburua da gero eta emakume gehien batzea. Eta zein dira Petra plataformaren eskakizunak edo helburuak? Nik uste dut, ia lehenengotikoak izango zen, permisuaren luzapena eta permisuak transferibleak, izatea, azkenean bai aukera izatea, gurasoen artean nola konpondu, permisuaren arabera umearen beharrak, nik uste dut da hori, garrantzitsuena, dena pentsatzea umearen beharren arabera. Askotan azten zaigu, dela hori azken finean permisuak dira umea zaintzeko, eta horren beharrak dira buruan eduki behar ditugunak. Bai, eta kontua da, baimen transferiezinak onartu zirela azken batean dekretu bidez, Pedro Sánchezen gobernuak onartu zituen dekretu bidez,
plataforma por los permisos iguales intransferibles, horrek hartu zuen, aurkeztu zuen proposamena ia tal cual hartuta, oinarri gisa hartuta, eta dekretu bidez esan zuten, venga, hau egingo dugu horrela, 16 aste amarentzat, 16 aste bikotekidearentzat, gizona, emakumea, edo horrela, pum, 50-50. Eta dekretu bidez onartzearekin batera, gero ikusi ziren ere gauza batzuk gaizki dabiltzala, eta guk dekretu bidez onartu baino lehen ere ikusten genuen etzela konponbidea. Ze suposatzen da konpondu nahi dituela gizonen erantzukidetasun falta eta gero emakumeak ez diskriminatzea lan munduan, ez? Horregatik esaten dute, horrela ez dira, baina emakumeak diskriminatzen gaituzte eta diskriminatzen jarraituko gaituzte hala eta guztiz ere, ze emakumeak haurdun geratzen gara, haurdunaldiak arriskutsuak izan gaitezke, odola ateratzera joan behar dugu, ordu pare batez eta ez dakiz zer, gure gorputza da hor dagoena lanean, eta hori uka ezina da, orduan nahi badute enpresariek diskriminatuko gaituzte eta baztertuko gaituzte berdin-berdin. Gizonek 16 aste ere izan arren aitatasun baimen gisa gozatzeko orduan. Hori ez da konponduko. Eta erantzukidetasunaren aldetik, erantzukidetasunara entzuten dugunean pentsatzen dugu emakumeak eta gizonak erantzukide bien artean egin behar dute, zaindu behar dute aurra eta ez dakiz zer. Baina ahazten zaigu badagola hirugarren figura erantzukide bat, dela administrazioa, estatua edo zerbitzu publikoak. Horiek ere erantzukide dira, ze gure osasunaren eta gure ongizatearen arduradun dira. Eta batez ere haur txikien ongizatearen arduradun. Eta erantzukidetasunea ere hor jarri behar da. Eta estatua hortan sartu. Nik uste dut ezinbestekoa dela, eta nola sartu batiruz lagunduz zaintza lan hauek, edo ez dakit, bestelako neurri batzuk hartuta egiten dugun lan hau babesteko. Ze azken batean ere lana da. Ordaindu gabea, baino lana. Horiek dira zuen eskakizun nagusiak edo? Claro, guk gero pragmatikoki badaukagu proposamen zehatz bat. Ze orain arte amek daramatzagu 30 urte luze edo eskatzen mesedez ea zabaldu dadila amatasun baimena, luzatu dadila. Eta erantzuna ez dago dirurik. Gertatu da orain, onda, badago, baina zertarako ez amentzako baizik eta aitentzako edo bikotekidentzako luzatu dezaten. Eta orduan eten dugu, orduan, dirua badago, 32 aste guztira estaltzeko. Izan da edila, 6 amarentzat, 6 aitarentzat, ongi, eta geratzen diren 20 aste horiek, badaukatela ja aurrekontu bat asignatuta, izan daitezkela banagarriak, eta familia bakoitzak erabaki dezala. Ez dezala erabaki hor estatuak jarri dezala dirua, baina erabaki dezala familia bakoitza. Hori da. Ze egon daiteke kasuren bat, hobe dela aitak hartzea 20 asteak, beste batzuetan amak hartzea, baina ezinbesteko ikusten dugu transferigarriak hartzea, orain arte emakumeek birgeriak egin behar izan ditugulako, ahalik eta denbora gehien igaro ahal izateko aur jaio berriarekin. Eta gero gainera edoskitzearen munduan berak badaki, ez? Bai, azkenean OMS esaten du gutxienez lehenengo hilabeteak izan behar dela hori. Amaren esnea, titia hartzea, bakarrik esne, ez? Orduan nola izan daiteke posible 16 asteetan lanera bueltatu behar garenean, ez? Eta OMS suposatzen dela umearen osasunaren gehien begiratzen duen erakundea, hori da, egiteko, ez? Nola egiten dugu? Azkenean amak dira, lanetik albaldin badute beraiekin hitz egin eta moldatu, ondo bestela, azkenean askotan utzi behar dute lana, ezin dutelako elkarrekin egin. Hala, umeari aurreratu janari ala beste elikagai modu bat, konpatibilatzeko, ez? Hala, azkenean burua ero jarri,
bi gauzak batera egiteko, ez? Orduan esaten duzu, eske azkenean alde batetik esaten ditugute gauza batzuk, baina beste aldetik ez dago modurik bi gauzak ondo egiteko, ez? Azkenean, printzipio hori ala umearen gain hoberen begiratzearengatik ezin duzu hori egin, ez? Orduan modu honetan azkenean izan liteke. Azkenean, enpresa batean zuk izango dituzu baldintza batzuk, ez du zure bikotea beste batzuk izan liteke, baina errazago da daiteke permisuak transferiblik izan baldin badira, hori, modu batean ala bestean errazago izan liteke, ez? Oinarri hau, kabuz eramatea. Beraz, azken finean eskatzen duzuena da legea aldatzeko, ez? Eta hori lortzeko ze ekintzak edo egingo dituzue, esan nahi dut, baduzue pentsatuta nola funtzionatuko duzuen edo nola egingo dituzuen jendaren gana heltzeko. Hortan gabiltza, bai. Azken batean, estatu mailan hartzen den erabaki bat da, eta estatuko erkidego guztietan eragina dauka, eta denontzako izango dira 16 eta 16, gutxinaka. Momentuz, orain uste dut aitatasun baimena dagoela 8 astetan, baina datorren urtean izango da 12koa eta 2021 baterakoa izango dituzte 16. Osea, izango da pixkanaka hartzen den neurri bat, baina guk lehendabiziko momentutik eta dekretu bidez onartu aurretik defendatzen genuen transferigarriak izatea. Ze dirua dagoenez, izan daitezela transferigarriak eta bakoitzak ikus dezala. Orduan, estatu mailako lege bat izan arren, uste dugu hemen joan gaitezkela gauzak egiten eta gutxienez bestelako diskurso bat entzunarazten. Ez? Jendeak esaten du, zergatik ez, 16 eta 16 eta horrela konpontzen dago eta bestea eta bai, baina begiratzen baldin badugu gero atzetik zer dagoen ez da horren justua eta ez da horren berdina bai, baina ez da ekitatiboa. Ze ekitatiboa izango litzateke bakoitzari merezi duena ematea. Hori da. Eta zer esan behar nuen? Zer egin behar dugun, hori? Hori, beste ahots hori hauek, esan nahi nuen bai, gaur egun, 2019 honetan, dagoenekoz, aitatasun baimen gehiago hartzen dira amatasun baimenak baino. Eta ez du esan nahi, ama bezain beste aita daude gutxi gora bera, egon daiteke portzentai batzuk bi aitaen familiak izatea edo, baina ez da horren beste ezberdintasuna. Baina ikusten da baietz aitatasun baimen gehiago daudela amatasun baimenak baino, zergatik baimen horiek hartzeko baldintza batzuk behar direlako. Lan munduan, lan merkatuan 180 egunez egon behar izan zara lanean gutxienez aurra jai aurretik. Eta 360 egun kotizatu azkeneko 7 urteetan edo aurreko 7 urteetan uste dute aurra jai aurretik. Eta zer gertatzen da, emakumeak diskriminatuta gaudela berez ama izan zeinez hasiera batetik lan merkatuan. Orduan, amatasun baimena eskatzerako orduan, ez ditugunez egun horiek kotizatuta aldez aurretik kanpo geratzen gara. Eta ama haur batekin eta inolako diru sarrerekin geratzen gara. Eta bikotekidearen soldataren menpe edo pobretzen, ze txirotzen eta gero eta txiroago. Eta ikusten da txirotasunaren eskalean, aurrak izan, seme-alabak izan edo ez, hor dagoela mugarri bat. Aurrak izaten badituzu, hasten zara txirotasun maila handitzen. Eta txirotasun maila horretan ama bakarra bazara, are txiroago. Orduan, baimen hauek zer konponduko dute? Ez. Uste dugu, ez. Gauzak okertu ditzakete, bai, ze dagoenekoz lanak eta baimenak eta izan ditzaketenek, are gehiago izango dute. Gizonek badauzkate lan baldintza hobeagoak eta are hobeagoak izango dituzte. Sarituko zaie zaintza. Eta emakume hori zigortu egin zaigu zaintzea hautatzea. Hor dago ikusten dugu, iruditzen zaigu, nahiko neurri banatzailea, diskriminatorioa eta jazartzailea dela emakumeentzako. Eta hori, etorkizunera begira, baduzu ez zerbait programatuta edo zerbait?
aurrera eta aurrera egitea. Hori da, bai, orain, aurkezpenarekin bai egon zirela partidu batzuen responsable interesatua jakitea ze nolako plataforma zen, ala zeintzuk ziren gure ideiak eta hori, orduan, hemendik gutxira beraiekin elkartzen saiatuko gara. Hori, azkenean uste dugu pertsonen artean difusioa oso garrantzitsua dela, jakitean hemen gaudela eta zelako lanak egiteko modu, egingo dugun, ala zelako ideiak dituen plataformak, eta hori da gutxinez oraintze bertan egiteko lanak, ez? Gutxigo, pizkanaka eta plataforma, nazional plataformaren arabera nola joten den, gauza gehiago egin ahalko ditugu. Orain momentuz gutxi gara, hasten ari gara, eta hori, pizkanaka. Ezagutzera ematea, hori da, bai. Eta hori, bestelako diskurtso bat entzuten hastea. Ze oso, biztan oso erakargarria, oso salamonikoa eta oso justua dirudi, 16 bat entzat, 16 bestean entzat. Begira, klaro, eta horrela. Baina pixka bat, sakonago begiratzen hastean, esaten duzu, handaradetxe. Agian... Eta hori zer suposatzen du, ez? 16 eta 16 berdintasun hori, baina non dago hor trampa, ez? Ala barruan zer dago gehiago. Beraz, jendeak pentsaraztea, ez? Zer dago gen atzean. Bai, eta 16 aste hauekin amek jarraituko dugu. Baimena pixka bat gehiago luzatzen saiatzen edoskitze orduekin, eta oporrak hartuta, eta orain arte egin izan dugun bezala txiklea alik eta gehien luzatzen saiatuko gara, eta berdinetan gaude, ze amei ez digute egun bakar bat gehiago ere eman, orduan horretan jarraituko dugu. Eta lana utzita aurrak eramateko eskolara, edo murrizketak ere eskatuz, eta estedentziak, horrekin jarraitu behar dugu, ez delako ezertan luzatu. Horregatik transferigarritasun hori uste dugu dela ezinbestekoa. Oso ongi ezakit zerbait gehiago gehitu nahi duzuen, ala ja nahiko argi gelditu den, ez? Bueno, nik uste dut pertsonaren batek gehiago jakin nahiko balu, ala, informazio gehiago hartu ala jakin. Gu gaude momentuz uste dut Facebooken, horko mezuen bidez erantzun daiteke, guk biltzen gara batzutan, astean zehar egunen batzutan, pertsona gehiago informatzeko, orduan hori. Eta, karo, estatu mailako historia bat da, eta horiek izan daitezke estatu mailan antolaketarekin harremanetan jartzeko. Tokiko talde honek, mengo osatu dugunak, badaukagu email helbide bat dela plataforma.petra.navarra@gmail.com. Eta orduan horra idatzita, ja hitz egin dezakete gurekin edo bestela estatu mailako komunikazioak duenak bideratuko dute tokikoengana. Mila esker, hona etortzeagatik eta guztia bat zaltzeagatik. Mila esker zuei.